boteragileok egitasmo honen lehenengo edizioa antolatzeko. Eta, bueno, honen arrakasta ikusia eta honek izan zuen harrera ona ikusia, errepikatzea erabaki dugu. Eta elkarlan honen helburu nagusia, euskaldunak eta euskaraz ikasten, euskara ikasten ari direnak elkartzea da, elkar ezagutzeko aukera ematea, eta hainbat gairen inguruan iritziak trukatzeko esparrua sortzea. Eta helburu nagusia izanik beti ere euskara zabaltzea, kalera ateratzea eta erabileran aurrera egitea, aurrera pausoak ematea. Eta hitza pasako dio nondik ideari. Aipatu behar da, oraingo edizio honetan, Euskara Bidearen laguntza ere izanen dugula. Esan bezala, mintzodromoa hainbat gairen inguruan gure iritziak trukatzeko gunea. Horretarako, antolatzaileok 3 gai proposatuko ditugu, bakoitzaren inguruan 15-20 minutuz aritzeko hizketan. Eta horien inguruan aritzeko gidoitxoa ere proposatuko dugu. 4-5 laguneko taldeak eginen ditugu, eta 15-20 minutuz gai baten inguruan aritu ondoren, tokia eta gaia aldatuko ditugu, eta beste talde batean arituko gara beste gai baten inguruan. Beste 15 edo 20 minutu tartarrez. Eta gauza bera egingo dugu, 3. gai batekin. Oraingoan, Nafarroako euskalgintzako eta euskal kulturaren hainbat kidek ere parte hartuko dute egitasmoan. Eta ekitaldiaren amaieran zozketak eginen ditugu. Ekitaldia, Iruñeko autobus geltoki zahar honetako naseetan eginen dugu, martxoaren 23an arratsaldeko 6:30. Izena emateko kartelan ageri den QR-ean edo esteka honen bitartez labur.eus/mintzodromoa 2023 egiten alko duzuen, edo egiten alko du jendean. Eta azken egun izena emateko martxoaren 17